Nora, zure sukalde berri horretan izango duzua babarrunak egiteko eltzeren bat nire usteko moduan, ezta? Nik uste dut horretarako egokia den eltzeren bat izango duzula zuk, ezta? Hainbeste untzi berriren artean? Hau baino altuagoa behar dut. Hau, eskasegi iruditzen zait. Ez dakipa, zuk bazenuen heldu leku gorridun bat. Nik uste dut, lehengo udazkeneko babarrun jateren ondoren ganbarara igo zenuela. Horixe dudala gogoan, baina ganbarara joan ez bila eta ez dut topatu. Izan ere, hainbeste traste daukatan. Egunen batean, txukundu beharko dut ganoraz ganbara hori. Ba, begiratu hobeto, zeltzeura handiagoa da. Bestela bi beharko dituzu, Ze nirea, zurea baino txikiagoa da, eta ez dizu balioko. Eta zure sukalde doktore eta moderno horretan, ez alda babarrun eltzeri jarriko zu gainean? Ikusiko dugu, Pixkanaka harinez gauzak erosten eta iritsiko da hori lasai. Eta zuk noiz hasi behar duzu ganbara txukuntzen?